Paueko auzitegian Añez Lasal irakaslea laban aziltzeagatik akusatua den gaztearen kontrako epaiketaren laugarren eta azken eguna da gaur. Atzo biktimaren ahizpak familiaren mezua jakinarazi zuen, duela 3 urte hilketa izan zenetik lehen aldia da familiak hitza hartu duela. Arratsalde on ikusentzuleok eta gaur Alan Iriar Euskal Hirigune Elkargoko presidente berriak bere gobernua osatu du, batzorde exekutiboa eta iraunkorra, hain zuzen Nerea Olaso lankidea egonda bertan, jarraian xetasunak. Euskal Hirigune Elkargoko presidente berriak gobernukideak izendatu ditu, batzorde iraunkorra eta exekutiboa. Parekidetasuna, oreka eta sentsibilitate politiko guztiak kontuan harturik presidente berriak nabarmendu duenez. 700 izendatze egin ditugula, poloetan izan dira debateak, aniz debate, nik hori nahi nuen. President gizesa saiatu niz ekilibro guzien atxekitzeat. Bai parekotasuna, bai sentsibilitate politikoak, bai eskualdeak, eta hori guziekin nien autuarekin egin ditut ekilibro horren izaiteko. Hala ere, protesta egonda emakume gutxi daudelako presidente ordeetan. 4 soilik proposatu ditu Iriartek eta Xiberuko erreferente izateko bere burua proposatu du Soutako auzapezak. Emakumeen berdintasun printzipioaren aldarri irmoa eginez, txalo zaparra da jaso du eta azkenean bera hautatu dute hautetsiek. 5 emakume izanen dira beraz presidente ordeetan. Gizonezko bat eta nik ginen Xiberuko ordezkari izateko proposatuak, baina ez didate azaldu zergatik ez nauten ni hautatu, nik badakit gai naizela. Soutako herri kontseiluan bozkatu genuen karriken izenei emakumeen izenak jartzea. Espazio publikoan emazteei bisibilitate gehiago emateko. Herriko sarreran biribilgune bat dugu emakumeen erresistentzia izena jarri genion. Simbolikoa da, baina bart argazki bat atera nion eta pentsatu nuen ezin nuela ezer egin gabe geratu. Beraz, ausardi atera dut eta nire burua proposatu dut. Ez naiz amutzen. Eta presidente ordeen artean ere, Eneko Aldana, Peio Etxeleku edota Antion Kurutxarri besteak beste, exekutiban sartu da baita ere Jangele Etxegarai. Ikusi ze ardura den gure aintzinean eta ze erronka ditugun, orain da lana hasten, eta beraz pozatik eratako da martxan ezarri behar dugun lana, eta ze ambizioa inarekin, ni aurkeztu nintzen diagnostiko zorroz batekin eta ambizioa initzekin lurraldeari buruz, lurraldearen desorekaren zuzentzeari buruz, gure barne gastuen murrizteari buruz, gauza hori guziak elgarrekin landu beharko ditugu. Datozen asteetan, bakoitzaren funtzio zehatza zehaztuko dute eta jada elkargo berria martxan da. Ebentuan, hautetxeak ezarri ditugu exekutiboan eta permanentean. Nik ez dut ono diskusionik izan neoikin. Ordean, gauzak, urraska egiten ditut. Sûrement encore pendant de longues années. Olako adierazpena ez da maizen zuten. Nous avançons sans haine. Nous avons de la compassion pour la famille de l'accusé. Añez Olasalzenaren familiak aintzina egiten du errarik gabe konpasioa sentitzen du ere ustezko hiltzailearen burasuen aintzinean, orain arte bere alarguna bakarrik mintzatu zen publikoki ez burasuak edo ahizpak. Nous pensons à toutes les victimes de ce drame, les amis d'Agnès, ses collègues, les élèves, toute la communauté éducative et bien au-delà. Eskerrak sostengua ematen dietenei bertzeak bertzen Donibane Luitzuneko Akinoko Santo Tomas eskolako ikasle eta arduradunei urte zailak, aste dorpea, bizi diskretua nahi dute. Adore bereziarekin gogoeta egiten dutela ere, nolako jendartea eraiki nahi dugun gure ondorengoentzat. S'agissant de la question du discernement de l'auteur, des raisons de penser qu'il n'y a pas d'abolition,
Ikasleak irakaslea zergatik hil zuen, ateak etxirik egiten den epaiketa honetan argi gelditu omen da, bere ekintzen jabezela, bazakiela zer egiten ari zen, biktimek justizia eta bakea nahi dute orain. Hemen epauen auzi hau gaur bururatuko da eta epaia ostiral arratsa honetan berean jakinen da 19 urteko mutikoari ustezko hiltzaileari 20 urteko presondegi zigorra eman diezaiokete. Eta pixkanaka bagoaz aurrera, ari da astea amaitzen eta baita gure emankizuna ere horren atzetik, eta ostiralero legez, gure saioaren azkeneko minutuetan, asteburu honetako hitzorduei emango diegu errepasoa. Lehenengoa, hementxe dugu, onera etorri gara gaurko hitzorduen berri emateko, hain zuzen ere, Baionako xingarferiara, ekoizleen azokara, gogoraraziko dugu hemen 17 ekoizle daudela, Baionako xingarra egiten duten 17 etxe, eta atzo hasi zen, eta igandera bitartean izango duzue azoka hau hemen Baionako erdigunean, Plaza Berdean hain zuzen ere. Hori Lapurdiko hiriburuan asteburu honetarako baino, ez da dena hemen zentratuko, Ipar Euskal Herrian ere izango ditu ekitaldi gehiago, eta potoloetako bat igandean Baigorrin, Aitor. Bai, ala da, ez, mugarik ez dagoela aldarrikatzeko eguna izaten da Nafarroaren eguna, Pirileko azken igandean egiten dena, eta aurten ere, horrela egingo da, Saizea elkarteak antolatuta, eta igandean goizean goiz hasi eta gorputzak irauten duen bitarteko proposamena edo egitaragoa osatzen dute urtero, eta urten ere goizean goiz 9etan hasita askare alaitu izango dugu ikastolan, euskararentzako ere horren beharrezko diren ikastola horietan, 11etan desfile tradizionala, 12ak 10 gutxitan ekitaldia egingo da Elizako plazan, behin desfilea amaitzen denean, 12etan basaitza, jota eta errintziekin, eta 3etan larrain dantza, eta ordubietan indarrak bat biltzeko, indarrak berritzeko momentua. 3etan bertsuak ere bai, Baniare Txoperena, Onintzain Betea eta Sae Roblesekin. Eta nola ez, aurrentzat egun guztian puzgarriak eta jolasak eta izango dira, baita dantzak eta kontzertuak gauean, arratsaldean adibidez, goxuan saltsa, 7:00 10etan puntu eta koma, eta 11etan Estel DJ-a, astelehenean lanik ez duten edo lo gutxi eginda lanera joateko gaitasun edo gogoa duten entzat. Beraz ikusten dugu, igandean Baigorrin, adin eta ikustu guztietarako egitaragoan Nafarroaren egunean, ezta? Ez da lantzarik gabe, beti horrela izaten da, eta segurazki agian gure horre izango gara, Asier? Agian erean topatuko gaituzue. Oneri aurrera jarraitu eta hauexek dira Ipar Euskal Herriko bi hitzordu nagusi, batetik xingarferia aipatu dizuegu, bestetik Nafarroaren eguna, baina ekitaldi txikixiagoak ere izango ditugu. Hala nola, gaur gauean bertan, Hernandorena sariketak aurrera jarraitzen du, aurreko astean izan zen Pagolan, eta gaur gauean, 7:30 Hendaian izango da, bigarren kanporaketa, 7:30 izango da, Enbata gaztetxean, 6 bertsolari gazteariko dira, bertso lanetan, Euskal Herri guztitik etorritakoak, eta bertan sailkatzen direnak, aurreko astean sailkatu zirenekin batera, sailkatuko dira maiatzaren 9 egingo den finalera, hain zuzen ere, Uztaritzen izango dena Hernandorena sariketaren finala maiatzaren 9 Uztaritzen. Eta beste hitzordu bat ere bai, xingarferia bai, baina kantu egiteko aukera ere Baionan noski baietz. Hala da, Asier, Baiona kantuzek 29 urte beteko bai ditu, izugarrizko urte muga, izugarrizko ekimen batentzat, izan ere Baionan badakigu zoritxarrez euskarak ez duela plazan gaur egun guk nahiko genuken lekua, eta hilabeteko azken larun batetan beti horre goten dira, eguraldi ona edo txarrarekin, izan gaur egun bederen Euskal Museo aintzinean edo aterpean aroak laguntzez duenean, euskal kantuak, euskaraz kantuak eta beraz euskara plazara jalgi kartzen Baiona kantuzeko kideak, eta 29 urte ospatuko dituzte larun bat honetan, eta xingarferia bai, ongi da, baina Baiona kantuzekenen merezi du goresmena eta itzortza hori, Jackport plazan egingo dute, hildakoen monumentutik gertu, eta gonbidapena euskaltzale guztiei, batez ere xingarferiera etortzen bazarete, parte hartzeko ere Baiona kantuzen, eta denak euskaraz elkarrekin, goiz eder bat pasatzeko, Asier.
29 urte kantuz eta beste horren beste bete ditzatela, eta beste hemen gauza tipikoetako bat Ipar Euskal Herrian dugu, eta jadanik amaierara iristen ari dena, maskaradak bideari ekin zioten urtarrilean, Iruri eta Zalgize inguruko gazteek ekin zioten maskarada hauei, eta igande honetan emango diote amaiera, udaberria inarrosten ibilita, azkeneko maskarada eskainiko dute euren herrietan, Iruri eta Zalgizen. Honekin beraz, asteburu ona pasatzeko esango dizuegu, igandean beti bezala iparraldearen orenaren astekaria izango duzue igande goizean, eta bitartean, asteburu ona izan, eta gu astelenean itzuliko gara betiko orduan.